Itsaso bizimodu beti izan du da gogorra. Oan dela 50 urte genituen barkuak, barku txikia ziren, egurrezko dena gaina, motor txikiak, sariek ere txikiak, indarru txikuak, eta, bueno, bi hitzetan esateko ez dute zer ikustuko gaurko onziek, ezta. Gaur egun askoz barko ondilego dira, autonomia gehiago, zarea ondileguak, hobeto prestatuak, tamaino ondilegogin eta bar, eta egualdi txarrekin itsasun ibiltzea bakate orduan ezin zela. Nioan eta guztiz orduan bizimodua latza zen. Neguan barku itsasun ibiltzen ziren, arrantzali itsaso egiten zen neguan, gaur berriz puertuen egiten die, eta orduan bazegoen arrozela, bazegoen lehatza, eta harekin jornala atetzen zuten. Altzuten nien, egualdi txarrekin eta askotan itxien egiten ziren, baina altzuten nien neguan jornala atetzen zuten. Orain berriz naizta negu guztian barku itxien egon, nik uste dut urte guztian kopuru ondilego dela itxasuan egoten dien egunak lehorrien baino asko zea. Barkuak ere oso ondo prestatu da ustez, bakarra itxasuan ibiltzeko, baita ere arraia tratatzeko moduan. Gaur den egunean geote exigentzi gehiago dago merkatuan, arraia ona ekarri behar itxasotikan, aldik eta rendimenturik handiena ateratzeko. Eta gauza berdina lonjan ere, lehen izan duten bezala izotza lehenago erabiltzen genituen karrotan eta bultzak eta bar. Gaur berriz, honea ginen iristeko izotza, izotza fabrikatikan transporte neumatiko bitartez etortzen da jela, eta gero bigen ere estibadoriek edo kargadoriek erabili bat duten izotz hori, ez dira horren bezala erabiltzen karrukin eta bar, dituzte beste karretilak, eta lana asko arrazten du, eta horrek egiten du arraia alik eta kalitateik handienekin, eta alik eta eskarrena hemendikan iristezela merkadotara. Baina nik nire irudian erronkarikan handienetako bi izango nituke. Bat, itsaso bazter guztietako tresna kaltegarriak, arraia errepatzeko erabiltzen dienak, eta Europako komisio dakilena horiek galezitzia. Horiek galezitzen ez dien bitartean, esaten den bezala da peska ilegal izango dugu, eta horrek kaltea handia egiten du. Hori bat. Eta bestia, eta ez garrantzi gutxi jokua, gaztiak falta zaizkigu hemen itsasoan. Nik gaztia izango nioke proba bat egiteko, itsaso etorri hurbildu, pixkat ikusi zer den itsasotik bizitzea, agian ez zaila gustatuko, bizimodu latza delako, agian bai. Nik izango nuke hemendik 20 urtera, ez dakit hemen barkorik aleik ere gelituko den, agian bakarran bat. Honian ez, honek gai honek buelta emango du, eta gaztiak nahi gut itsaso etorri eta bizi itsaso handi, baina zaila ikusten dut. Eta arrai freskua jan nahi balin badugu, hortan zeitu beharko dugu. Bestela, arraia jango dugu, janingo du arraia, baina gure arraia ez.